Kaixo launak, hemen txena hendikan arnasa ezin hartu ikusi Maria dantzan, da ia nik ezin dut arnasa hartu. Maria, nola iten dezuen ondo tuerkin hori? Zenbat ordu daude hor sartuta? Asko. Ai, ama, eta ze festabiruan beti edo... Danian. Danian? Ni Danian moldatzen, naiz, behi gauian, taberna, Danian, txosnan. Txosnan musika gehiago jarriko bazuen hola troterua da gehiago. Bai, lurrian eharrak eta bingo zentu. Osea, kalimotxo usai batekin gungo zinean etxea. Lehengo aldia. Bueno, dantzan ondo, zukalden zemoz. Ze, globo puztutzen. Nahiko iskan. Gaizki? A ber, gaizki... Ez zitelako gustatzen. Osta, nik uste gustatzen zaigun hori ondo ite deula. Ja, nahi dantza bezala. Hori, ikusi zaizu. Nahi dantza gustatzen zaita ez dut ondo iten. Gainea. Hau da, marka. Bueno, eta esan di gaina mutua zehala. Bai. Bueno, txeko zuen, nola emateon dantzen, nola emateon mingainai, eta ea zen modu zukaldatzen deun, elkarrekin ingo ditugu, ikusiko dizu, biratxo batzuk, malkoi jarrakin, eta kurroskari batzuk, eta krema bat urdai azpikoana. Adi lagunak. Bueno, Maria, eta lagunak, garatuko izuet errezetakin nondik noa ibiliko gehan, ados? Bueno, esan duen bezala, behiratxo batzu izango dira oinarria. Baina ingo deuna da lehen da bizi, porruak gurinetan ondo goxatu. Behin goxatzen deunean, zertako guen izango izuet. Ingo deutuna behiratxo hauek iriki, hartuko deu mamila, eta mamila jarriko deu papeltxo batian, hola, karpatxo bat izango bazan bezala. Gordinikan suabe zabalduko deu. Ados, geho, behin hoi zabalik dakaunean, ingo deuna da gurin pixkat eman gainean. Eta ondoren, ja porrua, behin potxa indadakaunean, gainean jarriko diogu. Ze ingo deu gero horrekin, jarriko deula esan deten bezala papeltxo batian. Ingo deu markatu sartai batian. Borobila moztuko deu papela, hemen jarriko deu behira danakola txukun, eta geho ikusiko deu behirak ekartzen due korala, dala pusketa gorri bat. Pusketa gorri hori ere bai sartuko deu porruakin nahaztuta. Baina gero ingo deuna da sartai batean sartu. Sartaian ingo deu pixkat, eta gero plateraratzeko garaian, buelta emango diogu. Orduan, porruk azpin geldituko dira eta behiratxuak gainean. Bale? Beira salia zea, itxastia gustatzen zaizkizu? Bai, asko. Baina, aztu Zer? Berriz errepito berriazu. Zer? Ez que informazio asko zan, Geo, une hori jungo beha, txerrik itxagraka jungo beha, zula zai. Geo, hoi izango oinarria. Hori oinarria? Oinarria izango, behiratxuak porruakin. Eta horri jarriko izkegu malkoilar batzuk gainean. Nola jarriko ditugu? Hemen ingo deuna da, tipulina txiki-txikiin, ondo goxatu, eta behin goxatuta da honean, iartxo hau falta zaizkiguna malkoi jarra hau garbituko ditugu, bertan elkartuko deu, eta azukre goiara txiki hau batako dugu gozotasun gehiago dateatzeko. Azukria? Bai, azukria. Baina ez dugu botako, Bai, gozoa nahi gozoa. Bueno, hori aukera, nahi dugu bota eta nahi dugu ez bota. Gatza puntua eta azukre puntua. Eta gero hori jarriko dugu, biratxuan gainean, pusketa bat. Eta hori gutxi balitz ingo dugu hemen. Urdaiazpiko ezurra hauekin salda bat ingo dugu. Eta salda hori gero murrizten utziko dugu. Beste alde batetik esne gaina dakau. Eta esne gaina ere bai murriztuko dugu erdiraino. Eta gero zingo ditugun salda. Eta esne gaina elkartu Urdaiazpiko pusketakin eta ingo dugu birrindu. Iragatzi eta gainetik botako dugu pixkat. Eta baita ingo dugu Urdaiazpiko hauekin kurruskari bezala plateran gainean jartzeko. Wow! Wow! Txokala, ja! Tuerkin izea, ozen! A ber, itxura hona oso ondo. Bai, eta zukalden zesan dezu, ez zela ondo moldatzen? A ber, ni zukaldian egile esan, Danian ezin dugu nahi izan, nik hori pentsatzen. Bai, beste gauzetan hobeto moldatzen naiz, zukaldia ez da... Bueno, hau ez zuritu, erraz ez da? Bale, bai, horreaino, bai. Hola, bitu, pusketa ditea hola, klak, puskatzea, eta gero iriki behar da, eta malkuak atea, bale? A ber nola dazkaun. Txiki-txikik izaten dira guain aurrenengoak dira. Beitu, tak, iriki, eta txiki-txikik dira. Horrela ziagarriko. Txiki, baina uzen bat pertsonantzako. Ba, asko bihar dira, ba, errazio bat diteko. Horregatik oso garestiak dira, malko jarrak. Txiki-txikila dira. Oso garestik dira, baina oso xamurrak. Bueno, eta nik ingotena da porrua martxan jarri. Bale, eta lehen esan dugu, mingaina, esan dugu batzu mutua zehala, hoi zeratikan. Ba, ez dakit nik segur. Urazpine hitzeiten dute zela esan die. Ba, ez dakit, zein izan dan, a ber. Zein izango zan, ez da? Ondo beti, eta pixkatitia. Baina hori, dantza,
itzein, oza, dana gustatzen zait, ez da ezer bata bestia baino gehiago, bueno, bai, itzein gehiago. Itzein gehiago? Eta dantzaiten alda itzein? O dantzaiten zaudenian buru belarri honbertzea hortan? Ez, ni saiatzen naiz, itzaiten da pixkat pauta batzuk ematen, abesten, hombre, dana inberda. Dana inberda. Polifacetika. Dana inberda. Eta tuerkin mundu honekin? Noaino iritsi zea, txapelketetan dana ibiltze zerala? A ber, bueno, bai, kontua da, oain, tuerkin mundua oain jarria pixat modan izango dugu, ezta? Neoin dala gutxi hasi naiz, eta oain dala, otzaian izan nintzen Madriako txapelketan. Benetan? Bai, oktabo zeta iritsi nintzen, nahiko ondo, zezkenian eskuan lezio txiki bat nekan, bueno, txikilla. Lezio txoanek eta, bueno, horrean joa nintzen, eta kristan guztua, Ope, zenba kide, zenba jende zion kampenatua? Pasabat izan zan. Eta nola esan historia, zein behar da? Ba, enberdezu dantza bat eman, zu preparauta, ni J. Martinan abestia eman, eta ez, Euskalduna gehan, Madridea guaz, Osa, nahezun abestia aldezu jarri, eta nahezun dantza aldezuin. Tuerk. Claro, tuerkina pentsatzen dut, baina ez daude pausu berezi batzuk. Oiga, gerrilla ondo momentu behar dela garbi dakat. A ber, tuerkina zer da jakin berdezu hortako. Hasi horrekin, mesedez, bai. Tuerkina zer da, tuerkina azkenian da, bai, dano zoritxarrez... Tuerka bat. Una tuerka. Tuerka, horrean iristen naiz. A ber, tuerka azkenian oso azpalitik, oso intzinatik datorren dantza bada, bain jarri da hemen modan, ez da? Baina azkenian tuerkina... Nundi dator? Badator, Afrikako tribu batzuk, eta horiek azkenean ibiltzen zian, osea, ipurdila moitze zuen, bai, festejo eran, ez da? Baina etzan gauza bat, gaur egun sexualizauta asko, sexualizauta ban bezala, ze pentsatze dugu, oain guada ez, espalditik itea. Hombre, sexualitateari espalditik datole. Hori baita, zoritxarrez. Baita, emakumeak sexualizatzea oso esango du zoritxarrez. Baina azkenian da, dantza disiplina bada oso gogorra. Edo zeinak ezin duin, izango izut. Zeba ez? Bueno ez, mentalidad horrekin ezin ez bezerre. Saiatu naiz, baino ez, guaingoz ezin detin, iritsiko naiz. Jazta, azkenean zebazatzaigu gaur egun edozein ez da, eozerriteko kapaz, azkenean burua da frenatze iguna, ez da? Nik uste edozeinek dakala itia. Arrazoi duzu. Baina azkenean zein atrebitzea zure burua hola esponitzea zezango izuen kritikak, azkenean gauza danak, daka kritika hori, ez da? Eta bere garaian, dantzatzezan, etzan ezer pasatzen gaur azkenean, beste formatu baten ikuste deu, bideoklipetan, beste sexualizazio bat aida hartzen, ez da egokila igual guztiz. Emakumea dantzatzeu gizonezkoak bai, normalan bezala. Eta berezetan ere ustez, zu empoderatzeko eta bitxu, kiroleiteko beste modu bat. Baitare. Azkena lagunekin, egon ginen da sentadiakiten, hola, txe, Qué soso. Qué soso. Lagunak zentzimaria gaixo zaueri gaixo. Gaixo. Osa, crossfitea junda hori ez da gizen sentadi. Gaixotu ingona ez bat horiten. Eskerrik asko. Eskala, nire dela pentatzen dute, Jo, ez dakit, gaina libre gea eta azkerian, ez dakit, zure burua, autoestima, oindala gutxi herriko Andre batek, bueno, Andre gaztia gea, neske batek galdetzezin bere alaba, ez dula bere burua maite, autoestima oso bajo, bueno, amasai urte mezortziken oso oikua da. Esaten nion, bakizunik zein gonun, alaba dantzan apunta. Tuerkin nintzen, igual tuerki, bai, zer, dantzan apunta, opiskat zure burua maitatzeko, ispilu aurrian. Eta plaza junda, venga, hemen nahoni. Eta bai, ez da. Eta zuentzak hore bai, etxeen dauna esun lekuan, moitu, eta goxatu, eta gorputzak eskatze izun nahin, ez da? Zure buruakin konektatzeko, zure dana. Osa, nahi zoragarria irutze zain, nahi uste, egun txar bat gaizki zaudela. Osa, musika pixka jarri eta dantza pixkatin. Ez kegila zan. Pasatze zaigu, ez? Hala da, eta gainak izton bizipo da. Nik uste musikai gabe, o dantzai gabe, zeizango zan bizitza. Ezarre. Nahi ustez? Jan bakarrik ingo genuen. Hori de ondo. Baina, berra, azkenian ez dakit, nahi ustez oso garrantzitsua da. Norbere berua maitatzia eta bide horta iatzia. Azkenean oso bide guztia da. Hori da oinarria, eta geokua. Bueno, eta gero pole dance ere bai egiten dezu. Lehen da bizi, esplikatu ere bai zer dan pole dance. Pole dance, barrako dantza esango deu. Barrako dantza da. Zoragarria da, kirol bezala, sakiston gogorra da. Oain, hemen ikusietela, azatako lagunak, lagunak die behikin. Bai, eta egia esan zu esaten desuna. Indarra bihar da kristona horregoteko. Kristona. Txintxilika, ez dakit, izango bazinaten bezala ez dakit. Tximinuan pare, pixka. Tximinuan pare, baina nahi esan, hola, batzutan ele batinda bezala, eta hola, txintxilika, eta bestia, eta gero buruz bera, eta, golpen bat hartutako izango zeare bai horrez, eta? Bai, broma gutxi. Eta bat, behaien bideoklipa grabatzen, azatako lagunakin, bideoklipa grabatzen hori nintzen poldantzeko barrakin. Bai.
Eta kontu zibili behar da. Zeratikan. Bai, pixkat gore, jotzezea, musika jartzeugu, eta gora, eta bera, klero, ni. Guk entrenatze du normalian azpilan koltsonetakin. Bideoklipak grabatzen, politiak era, berda, ez da itxura koltsoneta bator. Claro, eta? Pixkat gore jo nintzen, eta golpe bat beste ontzian. Buruz, o portiz, o portal ondoakin, o nola hartu zain duen? Eskuakin, Eskuakin, aia, ma. Esketa. Aia, ma. Ze kontu zibili behar da, Ez da brobetako kontua, baina hori, crossfitea jun berrian esate izut, baina joi dut, tuerkain, pole dance, beste kirol... Ni horrekin nabil, baina ni nabil agrogin, deitzen diot. Agrogin. Zergatik gan, ni guten naiz baserria, eta egiten dut basuaitzak poatu, belarrak moztu, gauzakin, eta esatezu, azkenien zeo-ze, baina balekua dana, eta goxatzen nahi zean aldi berian, eta gero gaina naturai, edo zure baserriai, ematen bai oso laguntza, zeo gez, da? Ni esaten dut, crossfiteko gimnasiotan ion berko zuten, biziletan nahi dien oiedenak, jarri zeo-ze, behintzat argitza iteko. Polea batekin. Polea bat, behintzat lokaleko argitza egin, pixuak altza, eta behintzat ez dakit piztinako ura atea, ez dakit. Bai. Ondo izea, ideia hona, patenta inberda ideia hori. Patenta inber dugu, ez da? Patenta, gimnasio txiki bat jarriko dugu eta... Eta energia ingo dugu, eta argitza musutruk. Ez da txarra. Zazkenean elperreperik eta inbeste... Hainbeste energia galdu, nire galtzia irutzu zen bentsa, bueno, galtzia norbeantzako da, baina oso irutzu zen behantzako bakarrik handala. Bai. Gainuntzeko antzako bat ez. Eta zutan zaitezunean, alboko kera helaitzituz. Hombre, bueno, eta ni, importantiena ni nahizela, ni helaitzen naiz, eta gainontzekoan, hor konpon. Bueno, hemen txe. Ondo zuaz? Oso ondo goaz. Indeuna da, urdaiazpikoan salda, martxan jarri. Bakarrik ez urrak eta ura. Gatzik ez dio botako, zeak digan urdaiazpikoan emango jo sustantzia. Eta hemen jarri dugu esne gaina, hemen jarriko dugu murrizten, eta gero esan deuna, hau erdiraino murrizteanian, eta esne gainare bai erdiraino murrizteanian, elkartuko dugu eta urdaiazpikoa botako jo. Hori ingo jotena da, zua jetxi, lasai, biguntzen juteko, eta bitartean erreporte bat ikustea junge, ondo? Bale, Eta noa goaz, Usarbi jatetxea, Donostin dago, eta eundoko antxuak prestatu izkirue. Goazen bertara. Kaixo Joseba eta kaixo bai ikusentzule guztioi, ni ekai naiz Usarbiko zerbitzaria, hemen gaude Donostin egia auzoan, Duke Manaskalian hain zuzen ere, eta gaurkoan Usarbi jatetxea erakutsiko dizuegu. Usarbi dela 6 urte ireki zuen Jon, sukaldari nagusiak, 5 urtez Grosen, Katalunia plazan egon ginen, eta orain dela urte bete hemen egiera aldatu ginen, esperientzia herri bat bizitzeko, egungo ere moldatzeko. Katalunia plazako bezerako mantentzen ditugu gehien bat. Bestalde ere, badago azkenean, orain auzo berri honetan, jendeari ere xarma hori sortu diogu, badago jende herria etortzen dana, eta bestalde ere bai, turista desente ere etorri izan dira honea. Nahiz eta barra eta bai jatetxe moduan funtzionatu, ala ere gure ordutegia jatetxe moduko izaten da. Bai eguerdian irekitzen dugu, bazkariei hola bideratua, gero arratsaldean deskantxo bat itzen dugu, eta gero berriz ireki gauian, afariei bideratua. Gure indar handiena asteburuan izaten da, orduan hori egia esan, nahiko bete izaten dugu. Orduan horregatik jakiteko bazpare, garrantzitsuagoa dela lehenautik erreserbatzea, bazpare gero toki gabez geratzeko. Eta bentsa gaude honekin, Usarbiko sukaldari nagusiarekin. Eta gaurko platera paseiko antxoak izango dira, hemen Kantabri itsasoko antxoak. Hortarako prestatzeko, lehenabizi antxoak ditugu, olioare bai, ozpin pixka bat ardo txuriarekin, arrain salda, bestalde perexila eta baratxuria ditugu hori prestatzeko. Later honi, Kantabri itsasoko antxoak, bere olio erre multxinaturekin deitzen diogu. Lehenabizi antxoa garbitzen hasiko gara. Buruak kenduko dugu, eta horrekin batera, tripakiak bai kenduko zaizkio. Guk hemen Usarbin, euskal sukaldaritza tradizionala egiten dugu, ez? Aspektu modernoekin bai lantzen dugu sukaldaritza, baina, hala ere, gure xumetasunez eta sinpletasunez ere, ez dako produktuei, garrantzi gehiena ematen, ez? Oraindik denboraldia denez, alkatxofak ere ditugu, bestalde ere, piperretiak ditugu razio modun, eta bestalde bai bukatzeko, bai zajoa eta txuleta ere ditugu azkenean, elkar banatzeko eta ondo bukatzeko ere. Ja behin azkeneko antxoa prestakagula, ozpina eta ardo txuria eta bai arrain salda, antxoen gainetik pasako dugu. Hori horrekin batera, labian sartzeko, 3-4 minutu, eta bien bitartean bai, baratxuria moztu, eta olioarekin batera sartailetik pasako ditugu olio errea prestatzeko. Batez ere, kartelekin funtzionatzen dugu. Egia da hala ere, bestean zehar goizetan, eguneko platerak izate ditugula, gareko produktuak erabiliz, ez? Eta bai ekartzen dizkiguten produktu freskoak erabiltzen. Hain antxoak bere nasketarekin lagatik atera ditugula, olio errearekin batera nahastu ingo ditugu. Horla zaporeak bat egiteko.
behin abeian asketa txiki bat izan dutela, berriro ere, likido guztia, sartaia pasako dugu, perexia pixka gainetik bota, eta berriro ere, sartaian, nasketa prestatuko dugu. Emultxoa prestatzeko, fil-fil tradizional baten eredua jarraitzen da azkenean, eta bai bateran, antxoen gainetean botako ditugu. Joseba, dagoeneko bukatu dugu gorko platera, hemen ditugu Kantauri itsasoko antxoak, eta bai gonbidita egiten ditugu bai zuri, eta bai ikusentzule guztiei gure gana etortzeko, hemen Usarbi jatetxera, egian dakago duke emandaskalian, eta nahi ez dutenako, hemen izango gaituzue bai antxoak, edo bai kartako beste edozer plater probatzeko. Mi esker eta plazer bat izan da gaur zueko nahi etorri izana. Aupa Ekain eta aupa Jon, ze itxura, Zoragarri bai. Ai, ama, zorionak benetan, eta bezarka da handi bat, eta gu hemen jarraitu berdeu, gure lanak egiten. Benetan oso txukuna, horrela jarraitu, eta gu gurean jarraituko dugu. Aio, pelaio. Bueno, guria, hemen, martxan dakau murrizten, esne gainare bai murrizten, eta porrua martxan. Bat, tipulina jarri berdeu martxan, eta urdai azpikoa moztu berdeu txiki-txiki, zer eginen jarriko zea? Berriz, bai, errak, kontatu goituzu. Nahiz, unazuk esan dakoa, txintxo. Venga, hemen, urdai azpikoa moztuko dugu, bale? Gero birrinduin behar. Ingo deuna da, koipia pixka kendungo jo, bale? Gero, hemen dika moztuko zu, nola hemen dakan kurbatxo hau, eta hemen dike bai. Eta kenduko jozu kanpoko pixkat amargo puntxu hori emateuna, hori kenduko jozu, bale? Zeta dituzu parrein beste. Ingo dugu parre. Zega izo! Venga, ekin. Ego zerkezka galdetu, bale? Si oso ondo iten dezu gainea. Zu ez dezu iten zu gainea, ez dezulako nahi. Bai, tardoko enpatxo bat, oso bintzan berri izaten, bizitzeko... Ai, ama, bizitzeko... Kompainia, konpainian zukaldatziare ondo dago, Bai, hori bai, dana dago ondo konpainian egila zan. Baina, batzutan igual hobeto bakarrik bai. Depende, Gaur ez, gaur konpainian hobeto. Bueno, eta ber, badakite bai, dantza pare bat botaitugu, tuerkin, gio botadeu nola esan beste dantza, hori da, eta sabeleko dantzak ebai dituzu. Dantzan hasi nintzen egia esan, sabel dantzan hasi nintzen. Sabel dantzan? Baina nik hori egunero egiten dut. Dimbiz, dambar, zaren dantzan ibiltzen zaitana. Ba ez, cariño, ez da hori, katxiz lamar. Da dantza interior, no exterior, osea, kampo dantza. Vale. Neire kampo ateatzen zaizer bai batuta. Zukaldatzen daira. Vale. A ver, bota. Kontua da ni, gaztetan... Sabel dantza, a ver, zer dan. Ni berez gaztetan hasi nintzen, bat dana bezala, ez da, berri txiki bat, eta dao, euskal dantzak. Nuntara zea? Zestuarra naiz. Zestuarra, vale. Eta ni euskal dantza, ni pentsatzen nun bizi guztia dantza, ez zitzaitela gustatzen. Euskal dantza zuzen, datzek, ziero aspergarri ez zitzaiten. Eta, zestua herri txikila da, eta horraz izan, amankai, gaztainaga sabel dantza ematen. Osa, zestuan bertan, Bertan, eta animatu nintzen, ezagutzen nun, esan jo, bitu, animau ingo naiz. Eta, urte batzuk inditut, berekin, boso bat urte. Gero, ez dakit, zoragarria da sabel dantzaren. Baina, adibes, nik inoiz ez dut ikusi, sabel dantza da gaur ez dakit nun. Ez dakit, nundik noa ibiltze zateo? Ibiltze zateo holtzetan, o ibiltze zateo... A ber, ni holtzian egon nintzen Madriden, Irunen taldetxo batekin, Madrileko azan eska batek, Melizakin itegen itun, Madriden itegen nun, holtzaratze hori, hemen Irunen baita, Fikoban edolako aretotan egon izan naiz, aktuatzen, Eta nola da, a ber, Sabela, nola moitu behar da, zein behar da, a ber. Ez da, bitxo, erakutzuk izan? Noski, irrikitan gaude. A ber, Oin utza dakat, igual pixkat. Utza? Bai. Nik ateako, ni beteta dakat. A ber, zuken abazua. Nik ez tetan aketuko, Baina zuk zai hau. Katxizla, mara. Baina zai hau, dana zaiatzia ala. A ber, goitik hasi behar naiz. Bai, sartu. Tatea, jo, ezke ateatzeko gutxiak atu bai. Nire bai, baina mendak agarrikoak endu beharko nun. Bai, eta orgoian da bellan. Jode, que kristo. Baina bai, ez oso pazientzia, pila kostatu zitzaiten. Pazientzia, ez da erresa, Ni hori goratzen ez iten gendula. Bai. Goraka. Hori da, nola ditu jozu? Hipopresibo. Hori, arnasa, urpeko arrantzaiteko ikasteko, horiek handitu, zergatikan, gero tripan sartu behar da galako aize asko, urazpin gehiago irauteko.
txarra nahi de dantza, zabel dantzako ez, zabel dantzako ez zaitokatu, praktika hona za. Baina inoiz ez da behandu, ondo. Eta zoragarria izan, azkenean iguale, tokatu zaitenean, oporretan edo, aprobetxatzet, oporra dazketenean, lagunik eta inorrez alimaka lagunikan, juten eiz, Madrid adibidez, kurtso batea, Londresen ere honintzan, kurtso... Zabel dantzan arira? Bai. Eta Londresen? Azkenean guzti... Londres, ezke barri zen joa, ezke klase horiek zaude, bestela zeiten bate guztau, Londres. Zeiten bezalako neska batek Londresen, zertze honor. Zakit, nien nahi zion, nien nahi. Ba, ez jun, zeiten bate guztau. Ez, Ni beste gauza, ni beste bizipos bat berdet. Eta horrek klasetan oso jende... Oso iuna, hotza, orze... Eta jendia. Klasetan eta ni haupa, jai, gaina ez da inglés, ez, baina jai, eta jendia oso... Ez, Eta jendia sabelaki nola esatezu jai, adibidez. Jai. Zurean. Desastria, Nire erian, oida, bakoitza erian, Baina zoragarria egin. Beste taltzeikan balda kasu. Euskal Dantza... Ez dakit, igual, Euskal Dantza esan dezu, ez da izula gustatzen. Ez, momentu, zori, biharko egunian, claro, gauza gehiago nahi ditutin, batxata, salsa, baina hortako pikote bat berdet, ez dakat, ordu bueno. Ni prestatzen naiz. Ni prestatzen naiz. Zu urren esango izut. Prestatzen naiz zuei kosinatzeko, bale? Bueno, horrena salsa batxata nahi bat zuen animau. Ona. Ni prestaba ikasteko. Bai, osea, ikasteko zaude. Baskoititik ganez horruti ez dakit. Nune honitzen nira hola batxata emate zuela. Zu? Igual barroa gozan, antzuela alden, ez dakit hortik anbazion bat batxata. Bai, askoitin da bakit, azpeitin da doteia. Bai. Eskola, eta esagutza ditut. Eta, bueno, badakite bai antzerkian ibilita zaudela. Bai. Bueno, kontatu nundik no ibilizan antzerkitan. A ver, egile izan normalian jendia, jendia, entrevistatan, eta denak zitegue, nik txikitatik nahi izan nun, aktoria izan, dantzaia edo medikua. Nere kasuan ez. Osa, ni nere kasuan behintzat, ez da gauza bat antzerki mundua edo kultura hori ez dakit. Nik gaztetan, nik nere buruakin nahikoan ekan, eta animo meri zure biziakin, eta ikusiko duzu etortzen, ez da. Azkenian kontua da, namasei urten eskala, zestuan amankai gaztainagak antzerki eskola bat irikizun, eta nire amak ikasle nahiko aldrebesa izan izenez, nahiko goitxua eta nahiko nire mundukoa, nire eman ideia izan zan, Maria, ikusi eta pixka nolakoa zean, antzerki munduan zeiru itzen, apuntatze baizut, eta guztat zaizun. Eta amak apuntatu zizun. Eta amak apuntatu intzian. Eta egile esan aziera, pixkan nina. Ez nahi beste guztau? Ez, azieran ez dakit. Zergatikan? Zenire neolako igual gogor, ez dakit nola esan, ez? Ni amaz urtekin, txikia rebelde esango dugu, pixkan ere saltzan, eta gero aurrea junala esan un, ostra, basear, osea... Eta gozatzen bukatu zen duen orduan, ez da? Bai, hori gazte jakiteko guraso ikasu inbiartzaiola, porque asko guraso badakie, baina gu askotan ez dakiuta, lagundu ite gurasoa. Azkenian, familia, bueno, Aitziber gure lehenguzu txikila da, Aitziber Garmendia, orduan amake nik uste horreatik pentsatu zula, bueno, jakita hau da hon bat ezagutzeten, hartaran eska honeire, zeo zertako balio, koun, eramak esatez, zeo zertako Maria, izan bertzea, trebia. Zeo zertako da no balio dugu, hori garbi dago. Eta, bueno, eta pixat hola izan zan egile esan, eta kriston guztua. Zestuko antzerkit aldean ibilizan naiz, hori amaika, bueno, azieratatik. Azieratatik? Bai, azieratik. Eta jarraitzen dezure bai hor buru belarri edo nola zabiltza guantxe? Oain, zestuko antzerkit aldea pixka talde bate utzi jona, azkenean, bueno, taldea ondila gea, lan asko ditugu, azpeitiko topagunetan adidez, publikoaren sarila irabazi genuen, oso antzerki polita ingenula. Azkenean hori jende asko, eta bueno, ni bernun pixkan ere bidia bakarrikin, ulertzezu. Azkenean hainbeste jende, hainbeste pertsona, eta bakoitzak bere objektiboa azka, bizilan. Ordu nire bakin nuen pixkat, nire saltzan jutia. Eta ze aukeratu zen duen? Kontua izan zan, oindela urte batzuk, zeon ETV-en, ez dakit ezagutzezun barre librea ezagutuko zu. Bai, noski. Monologoen eta... Hori da, eta jende... Aitziber Garmendiak egiten zuen. Eta Jon Plazaolak, hori da. Eta kontua da, jende ez ezagunak presentatzeko aukera irikizuten, ez da casting bat. Eta esan hon, Maria, guazen, lagunai esan hilen, porque lagunak, nik zehose hona baldin badakat biziontan, lagunan apoioa, lagunak emateien, ez que zindazu imagina, güey. Indarra ematele zu, ez duen, ez da? Bai, eta azkenean lagunak intzien, zeiru hitz zaizue laguna, hombre, Maria, guazen aurrera. Ezin hobe. Eta pixat hola izan zan, eta
Nola intzen, zen monologo intzen, zeze kontatu pixkan duen dinoa. Bakizu zerren, ez etxaz, zerren inguruan inun. Zerrena. Dantza. Txekao. Ixilik egon gozinean, ez da? Joe, a ber, azkerian da gauza bat asko ikutzaitena, eta, bueno, asko ibili naizena. Bueno, eta dantzatik bakizuz iztizutan ezan, beste gauza bat. Bota. Lagunak beti asko apuiau izan dien. Bai. Eta lehen gaztea irratian, eote zan, dantzan zea bat, txapelketa bat. Bai. Eta zuk zure bideoa bialdu bertzainun, eta lagunai komentau nahi joan aizue, zeiru itzen, apuntatze ba naiz lagunak, hombre, Maria, lagunduko izugu, larun bat arratsalde bat, egon nintzen eta beste bit lagunekin, zestuko txoko desberdinetan, nahi bideoa grabatzen, parte hartzeko. Enun irabazi. Baina atea zinean. Eta ze ondo pasa genuen baino beto, Josea rolako lagunak eukitzia, ez da? Zuri ze lagun, egongo zaizu, atzaldeko larun bat baten, dantzan aurratatzea. Parranda giruan bai, baina bestela... Bestela ez. Eta zenean, monologuak indare pixkatori pasazitzaiten, ez da nik, eozein ideia, eozein gauza, lagunak beti hordazkat, laguna eta, sobre todo, aizpa, beti nire txapadanak aguantatzeituena, ez da? Eta barre libreak baukera ona zan hortako. Azkenean zu ezagutzeko, eta bueno, beste mundua deskubritu nun pila bat gustatu zitzaiten egia esan. Ze azkenean antzerki jaita dezunean... Eta jarraitzen nezu monologo egiten daulako, ze barre libre bukatu da. Jarraitzen dut, a ber, azkenean hori hasiera zan, ez danak daka bere hasiera hori. Eta gaur egun jarraitzen dut... Ai, joskeko gorra dago. Gorra dago. Gaur egun jarraitzen, eta ber, saiatzen, izalik eta... Bueno, lasa, eguain jungo gara txukuntzen, nik beste bi iratxua garbituko ditut, eta ingo etena daia, jarriko papeltxua borobila moztuta, hasiko nahi zauek, esan dizueten bezala, karpatxoak bezala mozten hola behitu, jarriko eta horrela, eta ingo etena da, fin-finak moztu, aldeten finenak, txak, hola, txak, eta ingo ditutanak, bueltan jarri horrela, esan duen bezala, karpatxo bat bezala borobilan, gero gainean porrua jarriko jau, eta sartaian jarriko dugu. Bale, gurin pixkatekin, papelian, papela pealtu eta ez gelditzeko, biratxua. Eta beste gabe, betu ze kolore hartu digun, urdaizki gonzaldak, Bai, ikusi. Eharra koloria. Ez negainare bai, betu nola dakaun, ia murriztu zaigu erdiraino, eta utzi behar deu tipulina o pixka gehiago goxatzen, bertan malkoi jarrak sartzeko. Eta bitartian fungo beste reportei bat ikustea, ondoz? Venga. Pena zaizildu inbiarzea, ez da? Bagoaz, kainon erretegira, eta eundoko bendrezka prestatu du bertan. Oazen area. Kaixo, Joseba. Ni Ana García nahi, eta hemen gauz kanon etxean, berriro. Eta, bueno, ametik kontako txutie, behitu Bermio ze polita ikusten dan ametik, Bermio, Izaro, superguai. Eta, bueno, gaur plater desberdin bat eingu, ez da? Kanon etxea zabaldu zan, 75, eta zabaldu zutien nire aitak eta amak. Eta orain guez ja, 3. generazioan, Jose, nire neba, neu, eta Joritz beran semia, biharrien. Espazio batakuz, 4 komedor desberdinak, ikuspegi derrakaz. Da, bueno, batetako pribautxue, Gaztelugatxe dako izena, eta horka biten diez, 15-16 pertsona, gero daku beste bat handia, ospakizun handiak egiteko, eskontzak edo gauza asko hilei. Da gero beste txikitzu bet, bebai, 16 pertsona kabitzen die, bebai, holan pribautxue pekatu kontateko. Eta gero, bueno, hau dana, kafetxu hartxiko, edo, bueno, eskontza bebai, amen. Bermion gauzelez, eta geure titulo barri bet dakuguk, eta da Tunas World Capital. Ze munduan, 110 atune atrapaten dana, Bermio kuda. Da orduen, atune gazen guzeo zer gau, bale? Masatoz nigaz? Gaurko errezeta esango da egaluze bentreska. Eta bueno, ingredienteak hain gozo dau ez dau bihar askorik. Orduen bakarrik dako. Berakatza, saltza sekreto txubet kanonekoa, hori ezin dut konta. Olioa ona, mesedez, de oliva. Eta perejitxue, eta gindietxuet, posgarria purtxuet emoteko gauziri, no? Bueno, listo gauz ja gure parrillan, eta Joritxegaz gure parrillero ofiziala,
eta sokorro eskatu txagu bentreska gozo-gozo urteteko. Eta bentreska botatuko dugu parrillan, Joritz? Bai. Gure espezialitatea da alabrasa. Arraine daukela, kilometro 0, eta alabrasa, marca de la casa. Iketxa bebai, iketxa superimportanti, estantzien parrillerue erderaz itzen da berba, da ez dazku gustaten, erderaz azten danien, porque iketxa esan bide ona, bebai, produktulez. Da trukue hor daku, da, bueno, gitxik-gitxike, beti ikasten da zeo zer, egun-egunien ikasten du zeo zer, bai, bueno, ja urte asko daruguz, da intentaten du, ba, hauri mantenidu. Bueno, ja bentreska amaitzuten dau, orduen orain errefritoa prestatzen arituko gara, eta horretarako bidu, olioa, oliba, super importante, berakatxa botaku, gindi etxubet, ardautxu gozu hau hartxiko, eta perejitxu, Bueno, ba, hamen daku gure atun bentreska, Joritz? Itxure derrako, Itxure derra, bai. Bueno, ba, nahi badozi edastatu, badakizu nora etorri. Kanonetxera, Bermion, Saiu Begainean, Bermiotik 5 kilometrora bakarrik. Eskerrik asko, osasuna. Agur. Aupa Ana eta aupa Joritz. Ze ondo jatean horre, kanon. Ai ama, eta ze jatorra zeaten, bezarka dondi bat bikote, eta gu hemen jarraitu berdeu, gure errezeta amaitzen. Ikusi zu hemen indetela biratxuak xerratu, gurin pixkat eman diot, papelai oinarrian, eta gainen jarritut lasai-lasai. Bale? Guain ingoet, hemen dakat, beitu, porrua ja potxa-potxa inda. Ingotena da koraltxo hauek, txikitu labanakin ondo, eta porruakin naztu, bale? Gero, hemen jarriko deu, sartaiti pasako deu, eta platerian buelta manda jarriko deu. Hemen, falta esaigu, azukreko jaraka bota eta gatza pixkat. Esan dugu azukre hosteu lau. Bai, bota, azukar gintzezu. Gaur zuretako daike azukaldian. Eta geho, jarra botako ditugu azkenengo minutuan eta plateraratu. Eta hemen, behitu nola murriztu zaigun urdai azpikua. Ze sustantzi dakan, Eta esne gainare bai, behitu nola murriztu zaigun. Inbiar desuna da, bai saldau, bai esne gaina, berta bota, zu txukundu esun urdai azpiko dena bota, eta birrindu. Ados, hoi zure kontu. Eta nik ingotena da, hemen, bai sartai baten. Igo, urdai azpikoa kurruska eriteko, eta gero bestia jarri behar dut, hau jartzeko martxan. Hemen kurruska eriteko, iten deuna da, jarri sartaia, erdibidian, ez fuertet, ez suabe, eta suabe jutia lehortzen, bale? Ez ziteko gehiagira ez. Hoi, da, gehiagik ziteko, bestela erriti zaigu. Nahi hori pasatzez zai. Ai, pasatzez, ai! Ez zinean erreko, ez da? Hartu, papa, hartu. Hoi ez zera zubirrindu, Ez urra data, Ai, ama. Ez etik guzi, ez etik guzi. Oso ondo aprobetxatu nahi zen dundana, eta ezin jo da aprobetxatu. Ba, ez que Mateu, hor beti zehose lehatzean ian da. Bai, du diga, betu ze utza utzi duen. Ez que nina izo gilakin azken. Hau hemen txutziko dugu, zula zai. Bale. Hoi aurrea, esne gainare bai, ondo aprobetxatzeko, eta bain urdai azpiko bota, eta dana ondo birrinduko dugu. Eta ni honekin neon da erdibidian utzietan, oso ondo. Bueno, eta bakarrizketa. Bakarrizketan... Bakarrizketa, bai. Jarraitzen dezu iten? Bai, bain gehien bat, nortan ahet zentrau, ez da? Bueno, antzerki munduakin nahi de gauzatxo bat, bueno, ordazkat, pendiente, baina hain gehien bat bakarrizketan munduan, bat ez emurgilduta. Zoragarri irutzit. Bakarrizketan mundu azkenian da antzerkian oso desberdina. Azkenian antzerkian antzestu itezu, ez da? Pertsona bat. Eta bakarrizketan bani naiz demora guztian, eta hori... Orduan zu ezin dezu isilik, eta kistonko kontenta zabe. Eta hori... Eta hori ba guztua, bai. Ai, ama. Hoi izan, eskepilo bat gustatzen zait. Eta zesan behar nizun, bakarrizketan, ze gai jorratzen dituzu? A ber, bakarrizketako gaia, nahi gehien gustatzen zaitena da, ikusi ezun bezala, neratik itzaitika. Ez dut bestiatik itzaiko. Eta ni nire bizitzan, maitasunak, Tinderra, ligatzeko aplikazioak. Tinderra nibiltzaltzea, orduan? Ba, nahi joinka ba. Bai,
zera, biztazo batzuk ita ditut. Gero aspertu ita nahiz eta agobia bita da. Pazientzi gutxi daka. Pazientzi gutxi dakazu. Bai, eta agobia bita nahiz. Baina, bueno, a ver, beste... Soso asko dao, soso asko, oser batik hartu. Soso asko alde guztian dao. Ez da. Ez da, azkenian oso argi dakat zer egiten zer esteten nahi, orduan... Ez que parrandan ligatzean egitzei gustatzen. Ez, Ulertzezu? Bai, ulertzezu. Zu zaude festa giruan, zaudenakin giruan. Zaudenakin da zaudenian. Danaiko dako gure buruakin. Bez danea egoteko, eta dantza, eta... Orduan ligatzeko berez... Baina ligatuko zure bai, parranda, noiz benka. A ver, noiz benka. Bale. Noiz benka. Bai, a ver, batez hori, eta Tinderra eharra da monologoak iteko ideiak. Osa, Tinder aplikazio bidez, ideia poliak atatzei azkenian. Benetan, a ver, nola da hori, ez dut ondo ulertzen, a ver. Zita bat akute zea ez ezagun batekin, nahi pasa zait. Eta hori monologo bat ateatzen zuia, ez da, horrako egun batekin. Ja, ez que ez tezu gehiago inber. Zaita zaieon, espero zen un peste pertsona bat azaltzia. Noiz baita azaltzea da, esperezuna bezalakua, obia. Obia. Ez da betza, hore. Da behin batekin pasazitzaite gainea. Madrileño batekin. Zen me encanta, ni kanpoko jendia zen, ondo, beste saltxa bat. Dane animatzen zehazu, dane. Eta, bakizu, hamburguesa eta bokaioak eta jaten kutsillo eta tenedoriakin. Benetan. Osa, nahi lan, hau beste planeta bateko da. Eta zure bai fina egiten da. Eta zu. Hamburguesa gara piezkokin eta narratz. Ez da hori da, pixka. Ai, ama. Ez da gita, ber, bai, neko bentura... A ver, beste da kontau, Madrileñoan ha kontau eso, a ver, beste da kontau, a ver. Berdare, dane izin da kontau. Obein batekin pasazitzaiten, baten zaineon, zait. Bai. Eta ikusten un mutil bat. Dios, pero guapo, majo. Es que... Se fue de largo. Eso va, hau ez da. Vale, hau ez da. Hau izan. Ez etzan. Ez etzan ikusten urrutira eta... Egon nahi favorez, hau izatia. Cuando llegó, no. Etzin ikusi niga pagazo inion bastan. Gaina bermeo, no señor, que si te ezagutzen da. Eta ez, ba, bueno. Eta horri zena zuria erabiltzea dezu, pixkat izkutu nibiltzea zea, o Maria bezala zabetin derreno. Ez que izkutan bizion dezertek ibili behar. Ez dakik, galdetu iten, eta horri igual danetik ibilikoa, ez da? A ver, hombre, eta kontu zibili behar da, eta gero horretik anite, ojo, meri ojo, baina parrandane ozen ibiltzen zaizu, Tokatu zaizu iristia norbait, Maria, nien ez, Maria. Ez zinak hori. Ez zite baina, batemat gerturatzia eta que no te gustau da, ez. Ez, agur, ta ja zuzenien agur. Ez, agur ez, bueno, oso zartuko da, año etorri geha. Vale. Bueno, izuena izan. Ta no año jute zea, ba. Oiz el etortzen. Ez que ni nire tonatik urruti. Etxe gustatzen, nire bizilan ere intimidadia. Bueno, intimidadia. Eskerrak. Baina, gustatzen zait bizkan ere... Inorrek ez ikusti, ni pixat urruti gustatzen zait. Zarautzen izungo, adibidez. A ver, jundan hau baino ez, a ver. Zautza parranda. Zautza parranda bakarrik, alba da urruti. Eta bueno, azkenean hor histori pila bat. Nire maitazu una modilluak, zea... Osa, beti dago gaien bat, kuadrillako historiak. Osa, monologotan beti daude gaiak itzeiteko. Baldak ez bola, pusketa gotatzia guretzeko monologoa. Oiten nahi zen aien monologoa da, Ez que, a ver, joder. Eta baina azkenean... Hoi birrintzen duen berrezu alde berrian, Ai, baina eta... Entxuputa. Da. Sartu, eta birrindu, eta iragatzi ingo dugu, mendi pasa. Vale. Oaina dibidez. Esan. Ai! Eman egurra, bildurri gabe. Vale. Eman egurra, barruan sartu eta barruan eukie bestela dantza ingo goraka. Oaina dibidez, aitzeiazu. Bai. Aitze zaizu, zuke eman lasai. Bota. Oaina dibidez? Oaina dibidez, gehiago monologo munduan murgilduta dibidez, Ana Goiti esagutu nun, zestura ekarri nun, Ana eta Mirarikin monologo saiotxo bat inen nun, eta gaur egun hori, Ana Goitiakin ibiltzen naiz, bilok, mano a mano esango deu, ez? Ez da inbakarrizketa, ja... Bikerrizketa, eharra juntatu zeate. Ai, ama, eta nola itezue, bile batea itzitezue. Boitxe, ezkatzen, venga! Baina, zerra izan, horret. Bai, Ai, ama. Bai, azkenean hori, politxa da gaina, azkenean, bueno, esagutzen zunean pertsona bat eta konexio ona, eta... Karo, kimika ona da honean gaina erresa bateatzen dira historika. Orkestatu zeizu adibidez bakarrikan zaudela eta zuk izton txistia bota eta jendia parre ezin da zu. Jarraitu inber da, aurrea eta ez da erresa izan behar, ez da? Ez. Hore bilun, bai, pasada, a ver, batzutan danak, oske, gaine hor danak oinorrez izatea, ez? Ja. Da hermente danak jiji, da bestetan... Hau hemen jarriko, Maria, beitu, hau ja berotu deu, plantxa bat izango bazan bezala, eta ingo deuna da, hemen jarri, biratxuak, eta hola ez du ekoipe gehiago hartuko, behaien gurinetan da xoa eta xamurra galdetuko dira. Itxura garra hartzen nahi da, bai. Azken adibidez nahi pasazitza, junginan nian, herri batea, jende helduak, eta gure
bakarrizketak dira, pixkan ikusten jende, gazte, claro, oso jende heldu etorri zan. Bai, Eta Zerri neorko ditzio jende zu gazte... heldua, zerri ditzio zu heldua. Gora, a ber, Osa, jubilatuak. Bai, bueno, ez jubilaua baino gehi jore, esango nuke. Gehi jore, balda, jubilatutako zer da, hurrengoa zer da. 60, vuelta, ez da, 60 urte izo, handikan trote asko da, 60 urtekin, Bai, Nera me ikusta zuzen trote dakan. Bai, Barre. Zurien erdila lehenbaka. Azkenian da, oixe, gure monologoa dianez, gaztiantzako, ez genuen igual hainbeste konektau da, hori pasatzea. Ni gauza batzuk, itzengo ditut, baina ez baldin mazu... Bai, azten basea Tinder da, bestia, eta helduak da ez daki ez da zer da. Hori da. Eman eurra, bat horreta gaur egun, eta hoi birrindu teuki behar dugu, hainbeste mingaina eman da. La, ostra, hoi da, sasoia gazuna mingaina aldeak. Gerrian bezain beste. Ondo. Esan dizu, da aspertu iten naizela, zukaldian da, ezkerra berriketa pixkatin daun bestela. Ez dizu sinisten, zu aspertezean iginun. Bueno, beti da honun baiten, bakoitzantzako, A ber, eman berrio sartu, eta pixka guen gora bera pixkat. Gelditu gabe, hori da, garrazoia. Bezua akate, ikusten. Ona, a ber. Zer bezo. Ona. Primer plano. Bueno, hemen, behiratxoak egia inda azkau. Kusi, behira gordinik ane bai jaten dira, horregatik ez du asko inbiar. Pixka bakarrik ingoitugu, eta guain ni hemen nabil, aber nola jartzen dugu nago esan dut, azkar esan dut, buelta manda jarriko duela plateria, baina guain nien inbiar. Aber, Zaila, bai. Laguntza berdezu? Saiatuko nahi, a ber, hola ingo deu. Indetena betu, igual platerori karratu ez dakit, borobiltxo txiki bat uste bakatela. Betu. Hau ingo dut, horrela jarri. Guain platera jarri gainen. Jolin, txik, ole. Eta guain bat, bita, iopa. Vale, bakau, hau listo. Toma. Venga, iragatzi hori, Eno espero, Ez? Ra. Vale, bat, beitu, Ze fina, Wow. Xamurra, fina eta oingo hauan, baina oso goxua. Eta hemen, kurruskariak elisto dazkau. Hau ere bai, eta hori borta bertara, bale? Hola ikusi diaten danak eta gero ez dut ligauko ja, gehiago, esango guen, bakumea. Neske honer zukaldeako. Dana ja idia, Tinderre, Maria gartzen. Maria, zestua. Kontu zibilik geho. Bale, horrelain, guain, pusketanak bertan gelditzeko, bale? Gero barruko mamila erabarriko dugu. Haure, listo? Raketxateatzeko. Earrain dugu gaurkuan, bai. Itxura pixat ez dakat, estilo hori zuk estiloa nola landu zenun, osea... Ze estilo? Ez da, gizu sukaldatzakoa niko fini gutzea, nik estilo hori falta zait. Zuk estiloa sobran dakazu, nik adiez, bakoitza berian, baina nik aber sukaldatzen, ikasi nun, etxian, nire behitu, garbitasuna, aita beti telebistan garbi guztia, baina nire izekok erakutsi zin asko garbitasuna. Eta garrantzitsuena esatezuna beti izeko zan, garbila egon behar du ikuste ez dana sukaldian. Erreza da garbitzi hau, edo hemen da ona. Baina hemen azpiko izkinak eta hor azpikoak eta horiek izate ja... Zemur daude. Ondo, ez da? Jarra. Malkoi jarra jarritugu. Horrela, xe? Guain, botako dugu. Bale, hoi listo. Hau bale da, bai. Bale, hau hartuko dugu. Bale, hor txeutzi, venga. Guain botako dugu. Zuku hau, indeunak izton sustantzia dakana. Gainetik pixkat, gehiagik gabe. Hola, pixkat hemen. Eta hola bat. Bale. Eta historia maitzeko. Kurruskari bezala. Burdarazpiko pusketa pare bat jarriko txio horrela. Aber, eltzute jan behaien artian. Eta gatza ez dio botako, zeatik anunek nola sustantzia gan urdai azpikoak, beak emango jo, historia. Hemen hori zaigun beste zite zuzuk hemen. Kendu hemen digan. Bueno, betu ze neska fina eta ze plater fina indegu, aldi berian. Bueno, Maria, jarraitu goxatzen, goxatu arazten. Eta guen, tuerkin pixkateak utziko jazuiten, ose? Animatzen, bueno, etorri! Bai! Venga, a ver. Delengo shake. Hola, gumo gea, Segi gaur egun ikustea, hemen geldituko behago. Gora, bera. Vaya, Cristo. Baina, berri vuelta, ondo izan. Bai. Bi, venga, hanka bat, eskubi, esker. Bueno. Aio, pelaio! Venga, eskubi, baino, hanka aurrea, zuzen, hori. Tik, tak, tik. Hau da, kirolekia. Ja!